Urte bete dira indar errepresiboek Iñaki Etxabe eta Germán Agirre erail zituztenetik. 50 urte erregimen frankistaren izaera krudela beste behin agerian geratu zenetik. Frankismoak zera ekarri zuen, eskubide politikoen ezabapena, militante politikoen kontrako jasarpen etengabea, erregimena zalantzan jartzen zuen edozein adierazpenen aurkako zigorra. Hamarkada haietan kartzela, sasia, tortura, zein erailketak eguneroko ogia bihurtu ziren. Dena den, 78ko trantsizioak ez zuen aurreko guztiarekin amaitu. Are gehiago, demokraziarako ustezko bilakaera fartsa hutsa izan zen. Frankismoko krimenak gauzatu zituzten polizia, epaile eta instituzioen impunitatea oraindik ere mantentzen da. Gainera, estatu demokratikoaren parametroetan izan arren, estatu burgesak bere horretan jarraitzen du, gutxi batzuen aberastasuna gehiengoaren miseriaren kontura. Eta nola ez, inposatutako bizimoduaren kontra altxatzera ausartzen den ororen aurkako jasarpen. Ezin gara beraz, frankismoaren izaera kriminal eta errepresiboa seinalatzera soilik mugatu. Izan ere, oroar, estatu kapitalistaren esentzia da antolatutako langileria gogor erreprimitzea.